klubekoa, hemen 10 urte ditu, bera da, Oier Eroz. Bueno, gol, izan dugu Perpinan Emilian eta Oier Eroz, guazen bat pasotea urdinez, arituko direnak. Lehenik eta behin aurrelaria, Etxaria Aranazkoa da, Iruntzuko klubean dabil, 24 urte ditu, eta bera da, Josu Igoa. Txalo egokiaren zagoetan, txalo egokiaren Bueno, eta da, Josu Igoaren atzenaria jasoko dugu, bera Mañaniakoa da, Lea Ibarra Kontrolio klubekoa, 21 urte ditu, bera da, txalo beno bat, engenu ben nahola